aria, eskualdeko euskera sanetatik, udaletako euskera sanetatik, urteetan lankidetza indartzera bazen, edo berritza bazen sinadurak eta alimentara. Hemen gaude, sinaduretako ordezkariak, handoaindik, eta bilatu izenak ingoza ni markara sarea euskera zenotzea, euskera Xabier Urramain alkatea, usuldu bat gautzaren la berreta, Estitu Alkorta Lasarteko euskera zenotzea, Agustin Madrilean Lasarteko alkatea, eta Ana Botas, kultura, merkataritza eta turismo zenotzea honetatik, eta erganitik, Xabier euskera zenotzea eta nire alkatea. Ongiet hori, gaur pixkarren pasatzen eginean, eta guratzen komentatzen du, segurazki eskualdeko sei udalek lan egiteko lehenengotariko hitzarmena hau izan bezala, euskera liburuko izan bezala, lehenengoa ez da zen, ez? Gero, etorri ziala, euskerako lan hildoa izan zara lehenengotariko eskualde mailan sei udalek elkarrekin lanean aritzeko, horratu duela bide bat eta gerora garatu da, ez? Baina, oinarrian, lan maila, desberdiakin, baina lan maila izan zara, bide bat egin duna, azkeneko hitzarmena 2000 sinatu dela, eta ikusten dugula, urratxaken horrela, oso fruituak ematen ditula, eta gaur hori irudikatu nahi du, eta hori indartzea. Xabier izan bezala, ondizu ginen hori, eta hitzarmen hori 2002an sinatu zen azkenekoz, eta egia da, hitzarmen hori sinatzen egin batera, Eusko Jaurlaritzak ere, euskararen indarren ditzen, jarraitzeko marko estrategikoaren barruan, aroa izeneko marko estrategikoaren barruan, topo egiten dula denboran, ez bat egiten dutela. Eta hitzarmen hori berritzarekin batera ikusten dugu, marko estrategiko horren barruan dauden, 7 ardatz horietan ere, horiek gainean arituko gara, bai? Eta horrela segin dela ere, 2025ko kudeaketa plana, bai? Hortik aurrera, gure nahia zein da, helburua zein da, berdina, euskararen normalizazioko egitasmoa, elkarren artean egitea, iruditzen zailurako banaka hau asko egitezen, baina taldean ez diguna hori izten gara, eta hori izan da talde honek urtetan egin duen, bai? Orduan, hainbat ere jorratu dituzue, askotan nire bain sartu egia zer urtetan, baina euskara teknikari badaren zer lan da horren atzean, eta urtetan lan egin duzue, eta hiru batzu markatzen dituzue, bai? Merkataritza izan horretako bat, merkataritza euskal guzena, eta hortan egitasun bat baino gehiago izan dira martxan jarri ginen, eta gaur egun indarra eraguna. Berdin autoeskolako eremuaren landu dezute, jakina baita horre gazte pila bat behartuta daudela erderaz egitea ez dagoelako bestelako materialik, baina azken urte horretan egitasun ezberdinekin material txukuna sortu da, eta badakigu egiz herri euskara zerbitutan zehar egiten ari garen, gazteak ere autoeskolako material hori, egokia da material oso txukuna material horretara, gerturatzeko, bai. Eta baita ere, familia transmisioa oso garrantzitsua guztiontzako, euskara ama hizkuntza bezala, belaunaldi transmititzeko ere autua kontzientek egin behar da, landu egin behar da, eta hortarako euskara zerbitzu egin dezuen azkeneko lana nire iritzi apalia bintzat oso txukuna, materialak oso ondo jasoa izan da jendearen partetik, eta azkenan harrera guretan, eta erroldatzen geranetan jasotzen ditu irizki horiek badute zer pentsatu, ematen dute euskara nola nahi dugun gure hizkuntza, eta nola bizi dugun, bai bintzat, eta hausnarketa txiloetera bultzatzen dugu. Guzti horiek dira, egin diren egitasmo handiak, badago beste bat hola nahiko berezia, edo gaur behintzat elpatu nahiko dukela, eta da bultzalako kultura agendaren. Bai, zergatik? Bultzalea euskara zuegunean, ikuspaldi ugari, bizita ugari jasotzen ditu web horri honetan, batez ere kultura agenda asko begiratzen da, eta hortxe badaukago aixialdiako, beste puntu garrantzitsua, aixialdia euskaraz konsumitzeko, dugun web horri interesgarri da, nun bertako egitako handoaren, eta lasarte horiek eta inguru horretakoak begiratzen ditugunak, eta bai jauzi egiten dugunak herri batetik bestea, eta zer eta euskaraz. Orduan, gure partetik hori, eta hori nintza institutuak zaila. Zerrik asko, egun hon guztiak. Nik isat igual aurra begira jarri nunez, bai? Aserren
modu honetan, gobernantza eredunetan, eta nik uste eskualde askok ere guri begira egitela zentzunetan. Beraz, hitzarmenaren berritze honekin nik uste aukera ematen digula lanbidetzan jarraitzeko eta batez ere eskualde mailan euskararen sustapenean eragiteko, ez? Ze azken finean, egia da, egoera soziolinguistiko ezberdinetatik gauza baina gure gazte, gu ere, ez dugula bizitza bakarra egiten gure herrin, lan egiten dugu herrin, edo pesetara juten geha aldareneko auzotara, orduan bizitza eskualde mailan egiten. Ez eta egoera soziolinguistiko ezberdinetatik, etorri ez. Orduan, importantia da eskualde ikuspegia bere euskararen sustapenean. Eta horrela begira zerronka jarri ditugu, aipatu ditu, aipatu du, aroa estrategikoa marko bezala, eta egitu behar eta nire azpimarratuko nuke, bat, lagundua, erronka handia dago horretan, gure gazteek euskaraz egiten dute, ikasketa guztik, eta logikoa egin osoan eta lagunduan ere, euskaraz lan egiteko aukerak ere sustatzea. Beraz, hor eskualde mailan badaukagu erronka poli bat, baina hain determinuntzak emakumitearen baitan egitura bat sortu berri da, eta orduan balioideak ere bazkau hortan ere eragiteko. Beste erronka bat izango ditzake, aipatu dut, gazteen eta gazteen ahozko erabilera batez ere. Egia da, gazteengan jartzen dugula askotan pisu handiena, eta ez dela justua bidez. Eta baina egia da, gazteek erabiltzen dela gazteek euskara lotzen dutela gehiagi ikasetekin edo akademikoarekin, ez? Hortikan urrundu behar da, eta orduan kunberko gineak behien guztoko aldian asialdi egitasmotara eta aukerak zabaltzea eta bintzak gazte hauek euskara bizipen positiboekin lotzea, ez? Ez bakarrik arlo akademikoarekin bezik eta guztoko duten aktibidadeekin, erantzerki aktibidadeekin. Igual,